Nik deforestazio hitza entzutenean lehenengo pentsatutena da gertuko egun arazo bat dela. Neri suntsipena. Neri bizi kalitate txarra. Neri gizakak sortutako arazoa dela eta gizaka konpondu behar duen arazoa dela. Biodibertsitatearen galera. Biziaren amaiera. Ekosistemen ahulera. Bizin zaler galera. Zuaitzen hilketa. Naturalaren babesik gabe geldituko garela. Egunon, eta eskerrik asko Mariaren lagundiko atiak zabaltzearren eta zuen ikasgelara sartzen lagatzearren. Zubi begiak tartea grabauko dugu gaur hemen zuekin. Badakizue zubi begiak tartean gizarteko erronkak lantzen ditugu, momentu honetan dagozen erronkak, eta zuek deforestazioa aukeratu dozue, hoxe landuko dozue. Bideotxo bat ekarri dugu zuendako, eta zuekin beharko dozuena izango da testu bat osatu eta bideo hortara txertatu. Hortaz, emaitza ona urtetzen da, seguro baiet, ze ibilizarie aurrez be hori prestatzen, eta ia bideo horrek balixo daben apur bat gizartean kontzientzia astintzen. Zuek, toka jau, deforestazioari buruz lan itxia, zela halko gazasi? Algazi adibidez, bidixoa eszenetan zatitzen. Bai, ideia ona. Eta hasieran ze zango? Ja, pentsan biako nik uste dut. Kaixo. Ontsia zigaz. Eta garea eztabaidatzen entxe bertan, hasieran ze esan, ze ez dakigu oso ondo. Zateazi lurra deskribatzen, esaten dela planeta burdina, bizia daukan planeta bakarra, holako ideiak ez? Bai, ideia hona. Bai. Eskerrik asko. Lurra, planeta urdina. No? Hori da. Unibertsoan bizitza duen planeta bakarra. Holako zeze. Bai. A ber, jarretxeko hori aurrengo zatixa. Hemen zehaldu jarri. Zuaitz batzuk agertzen dira. Nana moztuta. Kaixo. Gare itxen deforestazioei buruz bidixo bat. A ber, jarri pixkat. Guzi. Horran duzue jarri berotegi efektuai buruz, zehose? Bai. Ideia hona. Horren ondorioz klima aldaketa gertatzen dela. Klaro. Bale. Hori da, zer dara zuaitz horrek, eta horra duzue jarri. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur. Orduan klima aldaketa. Eta berotze efektu. Berotegi. Hori da. Berotegi efektu. Eta bukatzeko, igual aldu gina hausnarketa bezalako bat, jendia kontzientzatzeko gai honen buruz. Bale. Basoak zaindu behar diela, delako ez ez. Hori da, hartzen dugu basoak zaindu. Lurra, planeta urdina. Unibertsoan bizitza duen planeta bakarra. Bizitza ezagertzeko arriskuan dagoen planeta bakarra. Lurraren historiaren deforestazio prozesu garrantzitsuenetako bat bizi izaten ari gara. Deforestazio prozesuaren oinarrian gizakiaren beharren asetzea dago. Papera edo zura lortzea, larreen azalera handiagotzea abeltzentza estesniborako, ahultzen dituzten izurritei eta gaixotasunei aurre egin behar diete. Bertakoak ez diren baso espeziak esartzen dira. Ekosistemak desorekatuz eta arriskuan jartzen. Basoek atmosferatik xurgatzen dute bertan dagoen CO2aren herena. Eta hondatzen baditugu klima aldaketa azkartu eta areagotu egingo da. Gure planetaren 30% basoek osatzen dute. Bizitzaren zutabeak dira, eta bertatik jasotzen ditugu elikagaiak, aire garbia, sendagaiak, ura eta babesa. Naturaren etorkizuna eta gurea ez du lotuta doaz, eta gure esku dago etorkizun horri bizitza ematea. Deforestazioak aurrera egiten du, berotze efektu globalak ere. Eta basoak defendatzea bizitzarako, gure bizitzarako, etorkizun iraunkorra eraikitzea da. Defenda dezagun bizitza, defenda ditzagun basoak.